Bueno, egun on guztioi, eta bueno, gaur ikusten duzuten bezala, ez nator bakarrik, nirekin dago Itziar Agirre, Ogasun eta Finantza diputadua. Dakizuen bezala dagoeneko abian dago 2024ko errenta kanpaina, eta bueno, berak pixkat horren berri emango digu eta holako berrikuntza batzuen berri ere bai, beraz Itziar, nahi duzunean? Bai, eskerrik asko. Egun on eta eskerrik asko Irune, eskerrik asko bertaratu zaretenai edo streamen bidez jarraitzen gaituzuenoi. Gaur 2024ko errenta kanpaina hasten dugu eta honi lotutako berrikuntzei buruz hitz egingo dut. Izan ere, gaurtik hasita, zergadunok zuen likidazio proposamena ikusteko aukera badezue, ez bakarrik internet bidez, baizik eta aurten eta nobedade moduan Errenta Plus estreinatzen dugu. Izan ere, Gipuzkoako Foru Ogasunak gaurtik aurrera edozein mugikorretan edo tabletetan deskargatu daitekeen aplikazioa garatu du. Zergadunek beren izapideak erraz eta modu seguruan kudeatu ahal izateko bertatik. Aplikazio honen bidez, zergadunak ondokoa egin dezake. Zerga informazioa konsultatu, proposamena ikusi eta onartu, errenta aitorpena aurrez aurre egiteko hitzordua eskatu, kudeaketa ofizialetarako errenta ziurtagiriak lortu, zalantzak argitu edo funtsezko abisuak jaso, hala nola kanpainari lotutako berriak edo abisu pertsonalak. Foru Ogasunak Gipuzkoako zergadunei kalitatezko zerbitzua ematen jarraitzeko duen konpromisoari erantzunez garatu dugu Errenta Plus. Aplikazio honen bitartez, zergadunak ogasunarekin dituen egin beharrekoak eta elkarren arteko komunikazio bideak erraztea espero da, guztientzako erabilerraza eta segurua den mekanismo bat denon eskura jarriz. Foru Ogasunak egindako autolikidazio proposamenei dagokienez, 2024 errenta kanpainan guztira 285.585 proposamen egin ditugu. Iaz baino 9.695 proposamen gehiago, ehuneko 3,5. Gaur goizeko 10ak baino lehen, 20.340 proposamen ikusi dira jada. Proposamen hauek 726.116 zergadunei zuzendu zaizkie, ehuneko 67,7 deklarazio. Proposamen hauek datorren astelehenetik martxoak 31, goizeko 7etatik aurrera, hasita onar daitezke. Telefonoz, internet bidez edo aplikazio berriaren bidez. Ados ez egonez gero, baita aplikazio berriaren bidez eta baita internet edo telefono bidez, ondoko kontzeptuak aldatu ahalko dituzte zergadunek bere autolikidazio proposamenari dagokionez. Etxebizitzak alokatzegatio etekinak, lokalak alokatzegatio etekinak, pisu turistikoak alokatzeagatiko etekina, ohiko etxebizitza alokatzeagatiko kenkaria, dohaintzengatiko kenkaria, kuota sindikalengatiko kenkaria. Aurtengo errenta kanpainako xehetasunei dagokienez, labur-labur eta modu xehetuan, bere garaian familiak eta autonomoak ziurgabetasun testuinguruaren aurrean babesteko hartutako erabakien ildotik aurten luzatu egin ditugu ondoko neurriak. Oinarri orokorreko tarifaren ehuneko 2,5eko deflactazioa, 35.000 eurotik beherako errentetarako 200 euroko murrizketa, eta pertsona autonomoei zuzendutako neurri bereziak, besteak beste garraioari eta lehen sektoreari zuzendutako forfaitak. Era berean, aurten nobedade gisa ondoko neurriak onartu eta aplikatuko dira 2024ko errenta kanpaina honetan. Entitate berritzaileen edo startupen fundatzaileentzako araubide berezi berriaren aplikazio 10 ekitaldira arteko lan etekinen ehuneko 30eko salbuespenarekin eta akzio edo partaidetzen ondarearen gaineko zergaren salbuespenarekin. Zerga oinarri orokorreko konpentsazio muga ondare galeren igoera ehuneko 10etik ehuneko 25era igotzea, edo talidominaren eraginpeko pertsonen pertzepzioak errenta aitorpenetik salbuestea. Gogoratu egingo ditut datak, 2024ko errenta kanpainako data nagusienei dagokionez, Gaurtik aurrera autolikidazio proposamenak ikusi ahal dira eta bidaltzen hasiko gara. Martxoak 31tik aurrera autolikidazio proposamenak onartu ahalko dira, esan dudan bezala goizeko 7:00 aurrera. Apirilaren 3tik aurrera zergabidearen bidez errenta telematikoki emango zaio hasiera eta ondarearen eta fortuna handien elkartasunaren zergaren kanpainari emango zaio hasiera. Apirilak 4tik aurrera errenta mekanizatua edo aurrez aurreko errenta egiteko hitzorduaren erreserba hartu ahal izango da. Apirilaren 8tik aurrera errenta mekanizatua edo aurrez aurrekoa egin ahal izango da. Eta ekainaren 30ean emango zaio aurtengo errenta kanpainari amaiera. Bukatzeko guztiok animatzen zaituztet, bai zuen mugikorrean edo baita zuen tabletean Errenta Plus jaistera. Zergadun moduan egin beharreko tramite guztiak modu errezago batean egin ahal izateko. De manera breve voy a tratar de resumir lo comentado. Hoy arranca la campaña de la renta 2024. A partir de hoy, los y las contribuyentes pueden consultar su propuesta de autoliquidación, que este año además podrán hacerlo por internet, o además de por internet, podrán hacerlo y aceptarlo a través de la nueva aplicación Errenta Plus. La Diputación Foral de Guipúzcoa ha desarrollado esta nueva aplicación con el objetivo de avanzar en su compromiso por facilitar y dotar de un servicio de calidad en lo que respecta a los trámites y la comunicación de los y las contribuyentes con la Hacienda Foral. De esta manera, y gracias a esta aplicación, la persona contribuyente podrá consultar la información fiscal, ver y aceptar la propuesta, pedir cita para realizar la declaración de la renta de manera presencial, obtener certificados de renta para gestiones oficiales, aclarar dudas y recibir avisos clave como noticias relacionadas con la campaña o avisos individualizados. Este año, la Hacienda Foral ha elaborado un total de 285.595 propuestas, 9.695 propuestas más que el año pasado, lo que supone un incremento del 3%. A las 10 de la mañana ya se habían descargado o visualizado más de 20.300 propuestas. En referencia a las novedades normativas, se han prolongado las medidas adoptadas en su momento para proteger a las familias y autónomos, y así se ha prolongado la deflactación del 2,5 de la tarifa de la base general, la minoración de los 200 euros para rentas inferiores a los 35.000 euros y las medidas especiales dirigidas a personas autónomas, entre las que se encuentran los forfaits dirigidos al transporte y al sector primario, todas ellas aplicables en esta declaración del ejercicio 2024. Como novedad también y para el ejercicio 24, se aplica el nuevo régimen especial para personas fundadoras de entidades innovadoras o startups, con la exención del 30% de los rendimientos de trabajo hasta en 10 ejercicios y la exención el impuesto sobre el patrimonio de las acciones o participaciones. También se aplica el incremento del límite de compensación en la base imponible general del 10% al 25% de las pérdidas patrimoniales y la exención de las percepciones para las personas afectadas por la talidomida. En referencia a las principales fechas de la campaña que vamos a recordar, a partir de hoy se pueden ver y se comenzarán a recibir las propuestas de autoliquidación enviadas por la Hacienda Foral. El 31 de marzo, a partir de las 7 de la mañana, se abre el plazo de aceptación de las propuestas de autoliquidación, que recordamos este año también se podrá aprobar a través de la app Errenta Plus. El 3 de abril comenzará la renta telemática que se realiza online a través de la plataforma Zergabidea, mediante la cual también se podrá realizar la declaración del impuesto de patrimonio y de solidaridad de las grandes fortunas. Y el 4 de abril se podrán reservar las citas para realizar la renta mecanizada o presencial. El 8 de abril se arranca con esta modalidad de mecanizada o presencial. Y finalmente la campaña termina el 30 de junio. Así, me gustaría animar a todos y a todas a que os descarguéis la app Errenta Plus para poder realizar vuestros trámites de manera sencilla desde el teléfono o cualquier tablet. Eskerrik asko. Oso ondo, Itziar, bueno, nik beste gai batzuen inguruan ere hainbat kontu aipatzeko asteartero bezala. Lehenik eta behin esan Gipuzkoako Foru Aldundiak mugaz gaindiko lankidetzan duen inplikazioa sendotu duela, Interreg Poctefa 2021-2027 programaren proiektu estrategikoetan parte hartuz. Gipuzkoa, Nafarroa eta Pirinio Atlantikoak barne hartzen dituen mendebaldeko eremu funtzionalaren barruan, ekintza hauek mugikortasun jasangarria, enplegurako sarbidea edo euskararen eta eleaniztasunaren sustapena bezalako erronka partekatuak elkarlanean landuko dira, mugaz gaindiko eremu hori politika publiko berritzaileen Europako benetako laborategi bihurtzeko. Euroeskualdeko eremu funtzionalaren gobernantza eredu berriak aukera ematen dio Gipuzkoako Foru Aldundiari onuradun huts izatetik baliabide horren lurralde kudeaketan zeregin aktiboa izateko. Proiektu piloto honek bide zuzenagoa irekitzen dio baita ere Europari gure eguneroko errealitatean sartzeko. Gipuzkoako inbertsio osoa 3,8 milioi eurokoa izango da eta horietatik 2,5 milioi FEDER funtsekin finantzatuko dira. Enpleguaren arloan Gipuzkoak Lanean proiektuan parte hartzen du, mugaz gaindiko lan eremu bat bultzatzea helburu duena, eta hor Gipuzkoako Foru Aldundiak Elkarrekin Lanean programaren esperientziarekin laguntzen du enplegua lortzeko zailtasun handienak dituzten pertsonei laguntza bideratuta. Esan dudan bezala, helburua enpleagarritasun arazoa dituzten pertsonei enplegurako sarbidea hobetzea da, ikuspegi integral batetik eta lurraldeen arteko koordinazio instituzionala indartuta. Mugikortasunari dagokionez, Gipuzkoak Transfermugi eta Mugaziklo proiektuetan parte hartzen du. Lehenengoaren helburua da lurralde arteko elkarreragingarritasuna indartzea, Mugi sistema bezalako tresnen esperientzia partekatuz eta oztopo tekniko eta administratiboak ezabatuz. Eta Mugaziklo proiektuaren helburua berriz, bizikletaren erabilera sustatzea da, garraiabide aktibo bat izan eta baita ere elementu jasangarri bezala. Gipuzkoaren kasuan 4,6 kilometro ko bidegorri bat eraikitzea aurreikusten da Errenteri eta Irun lotuko dituena, eta azpiegitura hori gainera funtsezko pieza bat izango da Donostia Baiona eta Iruñea lotuko dituen etorkizuneko bizikleta ardatz zirkularraren baitan. Eta, dauden beste garraio eta mugikortasun sare batzuekin ere integratuko da. Honetarako Gipuzkoako Foru Aldundiak ia milioi eta erdiko euroko ekarpena egingo du. Eta bestalde, eleaniztasuna ardatz duen lan ildoan, Gipuzkoak bazkide elkartu gisa parte hartzen du EZI proiektuan, eta proiektu honen helburua mugaz gaindiko eremuan dauden hiru hizkuntzen erabilera sustatzea da, beti euskera erdigunean jarrita. Bestalde, aipatu baita ere, gaurko diputatuen kontseiluak Azpeitian, Gipuzkoa 631 errepideko 12. kilometro puntuan dagoen Urola ibaiaren gaineko zubia osorik birgaitzeko proiektuaren lizitazioa onartu duela, eta esku hartze honi esker, duela mendi erdi baino gehiagoko irizpideekin diseinatutako azpiegitura modernizatu ahal izango da, haren egiturazko portaerara eta trafikoaren egungo beharretara egokituz. Lizitazioaren oinarrizko aurrekontua 1.832.000 eurokoa da, eta obrak egiteko aurreikusitako epea berriz, 6 hilabetekoa. Proiektu honek, Gipuzkoako zubi eta bidezubiak eraberritzeko plana jarraitzen du eta helburu bikoitz bati erantzuten dio. Lehenik eta behin, bide segurtasuna bermatzea eta baita ere mugikortasunerako egitura estrategikoen bizitza baliagarria luzatu, kasu honetan Urola eskualdean. Eta baita ere, gaurko diputatuen kontseiluak beste bi proiektu onartu ditu, baita ere errepideetan, hondoratzen ondorioz egonkortasuna bermatzeko jardueren barruan sartzen direnak. Lehenengoa Irulearen begiratokiaren inguruari eragiten dio, Deba eta Itziar tartean, Nazionala 634 errepidean, eta esku hartze honen bidez, kaltetutako horma egonkortu nahi da, ainguraketen bidez, eta begiratokiaren beraren urbanizazioa ere berregin egingo da. Kalteak zabaldu ez daitezen eta errepidearen plataformari ez eragiteko beharrezkoa da begiratokiari eusten dion horma egonkortzea, eta horretarako lizitazioaren aurrekontua 323.000 eurokoa izango da eta obrak gauzatzeko epea berriz 4 hilabetekoa. Eta bigarren jarduketari dagokionez, Goizuetara doan Gipuzkoa 34 10 errepidean, Hernanin, 2023ko maiatzean izandako euri-jasek eragindako bi lerradura egonkortzeko obren lizitazioa onartu da baita ere. Proiektu honek tarte bakoitzerako soluzio tekniko bereziak aurreikusten ditu, erreien pantaila bat egitea eta baita mikropilote inklinatuak instalatzea barne. Eta obra honi aurre egiteko aurrekontua 660.000 eurokoa da eta 5 hilabeteko epean gauzatzea aurreikusten dugu. Eta hauxe zan guk gure aldetik esateko genuena, galderarik eto baldin badaukazue, zuek esan. Nik gai hauekin lotutako galderarik ez bada, beste gai bati buruz galdetu nahi nizun zuri, Irune. Kontua da, gaur jakin dugula Gipuzkoako Eusko Alderdi Jeltzaleak partiduaren batzar nagusira emendakin bat eraman duela, ponentzia baten aurkeztutako emendakina, eta hor planteatzen duena da alderdi osoa jartzea Ezkioko lotunearen alde. Ez dakit Gipuzkoako Diputazioan hori babesten duzuen, egoki ikusten duzuen ekimen hori. Neri ez dagokit gure alderdiak bere barne prozesu honetan proposatzen dituen kontuetaz baloraziorik edo iritzirik ematea Gipuzkoako Foru Aldundiko bozeramaile bezala, baina ezaguna da Gipuzkoako Foru Aldundiaren posizioa eta jarrera abiadura handiko trenak Gipuzkoa eta Nafarroaren artean ze lotura izan behar duen eta nondik egin behar den lotura hori ezaguna da eta behin eta berriz horrela adierazi eta defenditu dugu Ezkiotik izan behar duela. Eta gure alderdiak ere bat egiten badu gure eskaera horrekin, hobeto, ez? Zentzu horretan ez daukat besterik esateko. A mí como portavoz de la Diputación Foral de Guipúzcoa no me corresponde en este momento hacer valoraciones sobre las propuestas que la ejecutiva territorial de mi partido va a hacer o va a presentar en el seno de los debates que se van a suscitar y culminar el próximo fin de semana en la Asamblea General que el partido va a celebrar aquí en Donosti. Y en ese sentido, si hace una propuesta en relación a la conexión del tren de alta velocidad entre Guipúzcoa y Navarra, es conocida cuál es la posición de la Diputación Foral de Guipúzcoa, que la hemos defendido y la mantenemos una y otra vez. Y que sí, entendemos que tiene que ser por Ezkio y si el Partido Nacionalista Vasco de Guipúzcoa también apoya esa opción, pues mejor para nosotros y la recibimos con satisfacción, desde luego, desde la Diputación Foral de Guipúzcoa. Besterik. Bai, Itziarrentzat hiru galdera. Con el nuevo régimen especial para personas fundadoras de startups, no sé si tenéis posibilidad de anunciar cuántos beneficiarios ha habido y qué impacto tiene esta medida en las arcas. Esa sería una. Luego, no sé si sabéis también cuándo va a ser la fecha del pleno en Juntas Generales para que se someta a votación la reforma fiscal. Y la tercera, en torno a la reforma también, con todas las declaraciones que ha habido en los últimos días, me gustaría preguntarte personalmente sobre la opinión que tienes acerca de lo que ha dicho Confebask. Vale, que las medidas especialmente enfocadas a sociedades, pues que no contribuyen a favorecer la competitividad de las empresas y que la sensación era un poco de desánimo total. Bai, con respecto al régimen especial de las personas fundadoras y cualquier otro dato más concreto de esta campaña, La idea que tenemos es la semana que viene, una vez que tengamos un poco ya recepcionado cuántas declaraciones se han aceptado, otro tipo de datos que podamos dar, volver a hacer, ¿no? Pues volver a venir aquí y explicar un poco más los datos de la campaña. Y sobre este dato en concreto probablemente tengamos que esperar más hacia el final de la campaña. En cuanto al pleno en Juntas Generales de la reforma fiscal, bueno, corresponde a Juntas Generales establecer en qué pleno, ¿no? Iría a poner el debate de la reforma, pero bueno, los plenos en Juntas Generales, los siguientes plenos son el 9 de abril, por lo tanto el debate de la enmienda a la totalidad, si no hay ningún cambio, se celebraría en ese pleno ordinario, y el siguiente pleno ya en mayo, creo que es el 7 de mayo, es donde parece que si los plazos van normales, ¿no? Es donde parece que podría ir lo que es la votación ya final de la reforma. Pero es verdad que corresponde a Juntas Generales establecer en el orden del día cada uno de los puntos. Eta con respecto a las declaraciones de Confebask, bueno, yo por mi parte sí creo que la fiscalidad de las empresas en Euskadi es más favorable que la fiscalidad de las empresas en el Estado. Creo que tenemos un sistema fiscal dedicado al crecimiento de la actividad económica y el empleo, con deducciones específicas en la I+D, con las deducciones en activos fijos nuevos, con un tipo en el impuesto de sociedades general que es inferior al del Estado y con otra serie de incentivos fiscales que desde luego lo que hacen del impuesto de sociedades es un impuesto de sociedades muy competitivo y de hecho diría que más competitivo que el del Estado. Entonces, por lo tanto, creo que las empresas de Euskadi pueden estar tranquilas, creo que tienen un sistema fiscal muy competitivo con respecto a otras áreas, desde otras áreas u otros territorios, desde luego, sin ninguna duda. Y también creo que las medidas que se van a aprobar, ¿no?, con la reforma fiscal, creo que las empresas pueden estar tranquilas porque las medidas que se han aprobado son medidas que bueno, pues están condicionadas al arraigo, ¿no?, o al compromiso de esas empresas con el territorio, porque exigen la inversión o exigen la generación de empleo, y yo estoy convencida, bueno, creo y estoy convencida que las empresas de Guipúzcoa son empresas que generan actividad económica, que generan empleo, que desde luego invierten en sus empresas y por lo tanto no me preocupa que las medidas que se vayan a establecer en el impuesto de sociedades puedan afectar a la tipología de empresas que tenemos, porque tenemos empresas que son competitivas y cumplen con las expectativas y los objetivos que nosotros nos hemos puesto en la reforma, ¿no?, que es estar alineados con las distintas políticas públicas que pretendemos incentivar y mejorar. Itziar, euskeraz mesedez pixka Confebaski ze erantzun emango zenioken eta enpresariei ze mezu helaraziko zenieken? Bai, bueno, nik argi daukat, ez, gaur egun Gipuzkoan daukagun zerga sistema eta enpresei zuzendutako zerga sistema lehiakor edo konpetitibo bat dala, ez daukat inongo zalantzarik hainbat kenkari ditugula, ez, bueno, ba, ikerketa eta berrikuntza alorrean, edo inbertsioak egiterako garailean, edo trantsizio energetikoa sustatzeko garailean, edo beste hainbeste hobari baditugula gure zerga sisteman enpresei zuzenduta. Eta hortaz, erabat konbentzituta nago zerga sistema lehiakor bat dugula, ba, beste lurralde batzuekin alderatzen baldin badegu. Esan ere, adostu diran beste neurrien artean ere, niretzako Gipuzkoako lurraldeko enpresek lasai egon daitezkela, azken finean jarri diran neurriak politika ezberdinekin, ez, alineatuta daudelako, eta Gipuzkoako enpresak politika horiekin ere, ez, erabat alineatuta daude. Hau da, enpresa sortze, osea, enpresak enplegua sortzen dute alde batetik, inbertitzen dute, eta bueno, guk gure erreforman jarri ditugun helburu guztiekin, ez, ados daude, eta hortaz, nik uste dut erreforman dauden adostasunekin ere, ez, bat datoz. Bai, nik, barkatu. Galdera pare bat dauzkat WhatsAppetik. Primero para la diputada de Hacienda, sobre la declaración de la renta, porque Guipúzcoa no va a seguir el modelo de Vizcaya respecto al alquiler y por qué Guipúzcoa no incluirá una nueva casilla para que los propietarios informen sobre el tiempo de alquiler y la renta recibida. Bai, a ver, en Guipúzcoa las distintas casillas que constan en el impuesto de la renta con respecto al alquiler son las que vienen siendo las habituales. Es verdad que Vizcaya anunció que iba a poner en sus casillas, ¿no?, el número de días que tenía alquilado y todo ello con el objetivo de que pudieran informar de los días que había tenido el alquiler y con qué importe, al objeto de realizar los índices de precio de referencia. En el caso de Guipúzcoa, a través del Eustat o en colaboración con el Eustat y a través del cruce de datos de distintas fuentes estadísticas, hemos conseguido que se pueda elaborar ese mismo índice de referencia con las mismas garantías y, por lo tanto, en estos momentos no veíamos necesario incluir esa solicitud de información adicional en las casillas. Sí, una segunda pregunta de valoración política para las dos. EH Bildu ha ratificado esta mañana que presentarán enmienda a la totalidad sobre la revisión fiscal propuesta por la Diputación. ¿Cuál es la valoración? Era conocido, la registraron hace ya bastante tiempo. Nosotros hemos tenido un proceso de negociación de la reforma fiscal abierto. Ha sido un proceso muy similar al que se siguió también en la negociación presupuestaria a finales del año pasado y por parte de Euskal Herria Bildu también con una actitud similar. En aquella ocasión presentaron una enmienda a la totalidad y en esta ocasión también. Hoy creo que en su comparecencia han entrado más al detalle de lo que debería de ser el análisis del contenido de la reforma planteada, cuestión que se habló con ellos muy al inicio y tanto la propuesta de EH Bildu como la del Partido Popular eran, y así lo hemos manifestado también, absolutamente inaceptables para este gobierno foral y también para los gobiernos de Vizcaya y de Araba. Creo que la falta de voluntad de negociación y de llegar a un acuerdo por parte de Euskal Herria Bildu ha sido evidente también en el proceso de la reforma fiscal, al igual que quedó absolutamente patente en el proceso de la negociación presupuestaria, por lo menos aquí en Guipúzcoa. Y yo, por mi parte, no tengo mucho más que valorar. Como ha dicho Itziar, el debate de la enmienda a la totalidad creo que va a ser en el debate de, o sea, en el pleno de abril. Y ahí conoceremos también más al detalle en qué basan esa enmienda a la totalidad. Pero no creo que la posición política de Bildu es clara desde el inicio y creo que la falta de voluntad de negociación y de llegar a acuerdos en este ámbito ha sido también evidente. Itziar, zerbait gehiago nahi baldin baduzu esan. Ez, nik uste dut dana aipatu dezula, ez? Azken finean guk negoziatu eta adostu dugu proposamen errealistekin, ez? Eta akordioetara iristeko gogo o benetazko gogoa zuten alderdiekin eta horrekin zentratu gera lanean eta horrela iritsi gera. Hortaz, Euskal Herria Bilduk nik uste dut ez duela benetazko gogo edo nahi hori izan eta horregatik aurkeztu zuen osoko zuzenketa eta horregatik mantentzen du. Besterik? Listo? Bale, ba. Eskerrik asko.